LAB eta UGT sindikatuek bertan behera utzi dute ostegun honetan osasun bidean egitekoak ziren greba. Akordioa lortu dute Nafarroako gobernuko osasun departamentuarekin intersindikalak eginiko aldarrikapenetako batzuei konponbidea emateko. Itunak osasunbideko langile guztientzat antolamendu eta ekonomia hobekuntzak eragingo dituela nabarmendu dute LABek eta UGTek ohar batean. Departamentuak konpromisoa hartu du lantaldea indartzeko, lehen arretan eta arreta espezializatuan lan gainkarga aztertzeko onartua ez duten osasun langileentzat eta langile ez sanitarioentzat lanbide karrera esartzeko eta langile guztiei jaiegun bereziak ordaintzeko ere, bai eta esklusibotasunari eusteko eta osasun langileen kokapena mahai orokorraren esparruan berrikusteko. Gabon, osasunbideko intersindikalean gehiengoa dute LABek eta UGTek eta hortaz bertan behera utzi dute lanuzte. Deialdia, Leire Martínez. Osasun sailak eta intersindikalak gaur bildu dira akordio batera iristen saiatzeko. Justoki osasunbideko sailak sindikatuei proposamen berri bat luzatu ondoren. Azken orduetan jakin izan dugunez, LAB eta UGT sindikatuek akordio batera iristea lortu dute osasun departamentuarekin eta greba deialdia bertan behera utzi dute. Gogora dezagun intersindikalak eta Nafarroako osasun plataformak manifestazioa deitu zutela pasaden larunbatean Iruñeko karriketan. Hortaz, ostegunerako sindikalak deitua zuen greba airean dago oraingoz. Momentuz ez dakigu bertze sindikatuek greba deialdiarek eutsiko dioten edo ez. LABek salatu du osasunbideko beste 10 mediku gutxienez esklusibotasuna kobratzen dutela klinika pribatuetan lan egin arren, Leire. LAB sindikatuak esklusibitasuna kobratzen duten eta arlo pribatuan lan egiten duten 10 medikuren kasu berri salatu ditu ustelkeriaren aurkako bulegoan. Sindikatuaren erranetan iruzurrezko egoera orokorra da eta foru gobernuari eskatzen dio ikuskapen orokor eta zehatza egin dezan. Gisa horretan jardunbide txarrarekin eta ustelkeria kasuekin finitzeko. Azaleratu diren 10 medikuetatik 6 zuzendaritza karguak dituzte. Bitxia da gainera mediku gehiena ginekologia kontsulta pribatuetan egiten dutela lan, batez ere Ernaltze klinikatan. Carlos Artuondo osasun sailburuak erraten du ordea, kasu batzuk arauaren barruan omen daudela. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak erretretaren erreforma 49.3 artikuluaren bitartez onartu izanak gehiengoa sumindu ditu erreformaren aurkakoak eta aldaketak eragin ditu protestetan. Oraintsu arte, sindikatuek antolatutako mobilizazio egunak izan dira kontrakotasuna erakusteko modua, baina sindikatuek ohartarazi diote gobernuari gero eta zailagoa dela herritarren haserrea modu baketsuan eta antolatuan bideratzea. Asteburuan eta atzo ere, antolatzaile jakinik gabeko dozenaka mobilizazio izan ziren eta horietako askoren amaieran borrokak izan ziren manifestarien eta polizien artean. Eta Frantziatik mugitu gabe atzoko azpiegituren erakunde arteko bileran abiadura handiko trenaren Bordele eta Akize arteko lotura 2052ko eraikitzeaz jardun zuten, baina Akiz eta Hendaia artekoa aipatu ere ez dutela egin jakinarazi zuen Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Idatzitako gutunari erantzunez, Emmanuel Macron Frantziako presidenteak erantzun zion konpromisoa zeukatela abiadura handiko trenaren loturen gaiarekin, baina Frantziako azpiegituren erakunde arteko bileraren edukiak zein diren jakinda Macronen hitzekin mesfidati agertu zen Urkullu. Eta ezinezkoa dena da tren garraiobide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean.
Eusko Jaurlaritzak de Miguel auziarekin lotutako beste langile bat kargugabetuko du. Iratxe Gaztelu Urruti Arabako Osasun Lurralde ordezkaritzako langilearen kontratua eten du. Era berean, Alfonso Arriola bere karguan mantenduko dutela esan du Zupiriak sententziak ez duelako kontrakorik ezarri. Y lo que estamos haciendo es aplicar una sentencia. Hemos insistido mucho y mucho tiempo en que esperábamos a que llegara la sentencia y aclarara la ejecución en la que se debía desarrollar. Y estamos cumpliendo con lo que esta sentencia ha establecido. Bihar berriz 39 urte beteko dira poliziak Pasaiako badian Dioni Aizpuru, Jose Mari Izura, Rafa Delas eta Pedro Mari Izart hil zituenetik. Lore eskaintza egingo da eta ekitaldi nagusia larun batean izango da. Martxoaren 28an bestalde, auziak aurrera egin lezake poliziak identifikatzeko saioarekin. 7 urte eman zituen Pasaiako segadari buruzko auzibideak artxibatuta, ariketa Donostiako instrukzioko bigarren epaitegiak errekonozimendu proba egiteko zitazioa egin duen arte. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak Intxorta 1927 kulturelkartearekin batera, Gerra Zibilean erbestera ihes egin zuten 10.400 gipuzkoar baino gehiago omendu ditu. Gerra guztiok sortzen duten sufrimentua eta aurrengan sortzen duten sufrimentua agerian utzi nahi dugu. Eta Araban kirol arloan ekitarrak kirol klubak desgaitasuna duten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea hobetzeko saskibaloi sozialeko proiektua garatu du. Queremos que compita, visibilizarlo, sensibilizar a la sociedad, que los demás les conozcan y que se atrevan a jugar, romper esa barrera del autismo y que se les acerquen. Kulturan berriz, Inigo Muguruza musikaria gogoan, Elkar argitaletxeak, EHZ festivalak eta Antxete Irratiak lehenengo Paradisu Zinema musika bekarako deialdia egin dute. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antxeta Irratiak, EHZ festivalak eta Elkar argitaletxeak, Paradisu Zinema lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu Zinema, Antxeta Irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko! Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. LAB eta UGT sindikatuek bertan behera utzi dute ostegun honetan osasunbidean egitekoak ziren greba. Akordioa lortu dute Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentuarekin intersindikalak eginiko aldarrikapenetako batzuei konponbidea emateko.
Bere aldetik labek esklusibotasuna kobratzen duten eta arlo pribatuan lan egiten duten 10 mediku kasu berri salatu ditu ustelkeriaren aurkako bulegoan. Sindikatuaren esanetan, iruzurrezko egoera orokorra da eta foru gobernuari eskatzen dio ikuskapen orokor eta zehatza gisa horretan jardunbide txarren kasuak eteteko. Lehenengo kasua ezagutu genuenean, argi esan genuen kasu hori izan zitekeela kasu bat praktika orokor eta normalizatu baten baitan. Orain, salatu berri ditugun 10 kasu hauekin, hipotesi hori konfirmatzen da eta gerian geratu da praktika txarrak ematen direla mediko batzuen aldetik, sindikatu medikoak ordezkatzen dituen mediko batzuen aldetik osasun bidean. Gobernuaren utxikeriak behartu gaitu ustelkeriaren aurkako bulegora joatera eta bulego honen esku ustera labek duen informazio guztia benetan argitzeko zer gertatzen den eta praktika txarre hauekin amaitzeko. Ikusten duguna da osasungintza publikoa bidegurutze batean dagoela, alde batetik daude osasungintza publikoa negozio bezala ulertzen dutenak eta beste alde batetik gaude osasungintza publikoa defendatzen dugunak guztion osasuna eta lan baldintzak hobetzeko eta indartzeko. Lan gatazkei dagokionez kaleratze gehiago iragarri ditu Amazonek. Beste 9.000 langile kanporatuko ditu hurrengo asteetan. Azken horiek, 2022ko abendutik 2023ko hasierara bitartean egindako 18.000 enpleguko murrizketari gehituko litzaioke. Kaleratze gehiago iragarri ditu Amazonek, beste 9.000 gehiago. Izan ere, 2022ko azaroa eta 2023 urtarrila bitartean 18.000 lagun kanporatu zituen. Orduan, jaduar zerbitzu giza baliabide eta txikikazko salmentako ekipuetako langileak kanporatu zituzten. Murrizketa berri horrek arlo hauetan izango du eragina. Amazon Web zerbitzuak, teknologia eta pertsonen esperientzia soluzioak, publizitate arloa eta Twitch streaming kanala. Walmart biltegin ostean Amerikako estatu batuetan langile gehien dituen bigarren enpresa da Amazon. 2022an 1,5 milioi langile baino gehiago zituen, 2021an baino 4,7 gutxiago. Eta Ipar Euskal Herrian erretretaren erreforma parlamentuan geratzeko azken saioak utz egin du, baina gehiago ahuldu du Frantziako gobernuaren kapital politikoa. Frantziako asambleak 9 boto eskasengatik bota du atzera erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako bi zentsura mozioetako bat 287 boto behar ziren aurrera egiteko eta Liot taldeak aurkeztutakoak 278 jaso ditu. Zentsura mozioak gainditu ditu Parisko gobernuak 9 boto eskasengatik Asamblea Nazionalak atzera bota du erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako bi zentsura mozioetako bat. Liot taldeak, hau da askatasunak, independenteak, itsasoz araindikoak eta lurraldeak bultzatutako mozioarekin ere ez da posiblea izan Borneren gobernua kanporatzea. Alderdi arteko testuak 278 boto jaso zituen, baina beharrezkoak ziren 287. Bigarren mozio zentsura bat ere aurkeztu zuen eskuin muturrak, babes gutxiago jaso zuen ala ere, aldeko 94 boto alegia. Edonola ere, inoiz baino gehiago, presidentearen alderdiak bere ahultasuna erakutsi zuen asamblean. Frantziako gobernuak zentsura mozioak gainditzeak adierazten du onartu dela erretiro hartzeko adina 62 urtetik 64 handitzen duen erreforma Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Hori bai, proiektua ez da indarrean jarriko automatikoki, Emmanuel Macronen presidentearen sinadura ezinbesteko baita, eta hori ez sinatzeko eskatu du oposizioak gizartea kontra dagoelako. Boto eskasengatik, baina Macronek bere gobernuaren jarraipena eta pentsio reforma salbatu zituen, eta horrek kaleko protestak areagotzea ekarri du. Liot alderritik beste aukera batzuk geratzen direla adierazi dute, hala nola, auzitegi konstituzionalera jotzea edo erreferendumaren ekimena adieraztea. Eta tentzioa tinkotzen doan bitartean, asteartearekin Macronek bilerak izan ditu. Goizeko lehen orduan bildu da Elisabeth Borne lehen ministroekin eta haren gobernua babesten duten 3 alderritako buruzagiekin. Ondoren, bi ganbera legegiletako presidentekin bazkaltzeko lotu da.
Sindikatuek 3 eguneko lanuztera ditu dituzte Nafarroako zahar etxeetako langileak. ELA, LAF eta UGT sindikatuek 3 greba egun ditu dituzte Nafarroako adinekoen egoitzetan. Apirilaren 18, 19 eta 20 dira deialdi horiek. Bihar 39 urte beteko dira poliziak Pasaiako badian Dionia Izpuru, Jose Mari Izura, Rafa Delas eta Pedro Mari Isart hil zituenetik. Lore eskaintza egingo da bihar eta ekitaldi nagusia larun batean. Martxoaren 28an auziak aurrera egin lezake poliziak identifikatzeko saioarekin 7 urte eman zituen Pasaiako segadari buruzko auzibideak artxibatuta, harik eta Donostiako instrukzioko 2. epaitegiak errekonozimendu proba egiteko zitazioa egin duen arte. Ikerketa hasieratik zulatua egon dela eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren inplikazio bat. Politikariak eta giza eskubideen alde egin eta hau dena ez badute aitortzen, eta ez badiote errekonozimendu ematen, oraindik da sufrimendu handia da, ez? Gure zaudiletan gatza botatzen nahi dira, Beti gogatuko naizena eta ez dutena superatuko. Zate zuen ezin alda ezarren. Zintzu sinistu behar, gauzak hain garbion da. Gauzak hain garbion da. Hainbeste tiro egin danak. Egia jakitia sekulako handi izango litzakela. Pozik handien handi izango litzakela. Da horren alde jarraituko du bat, dute ibestak ez. Egon da gizu izango litzakela. Horren beste urtez bueltan. Gipuzkoako Foru Aldundiak Intxortan 1937 kultura elkartearekin batera Gerra Zibilean erbestera ihes egin zuten 10.400 gipuzkoar baino gehiago omendu ditu. Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak adierazi duenez, pertsona horiek gerraren izugarrikeria lehen pertsonan bizitzeaz gain, beren etxeetatik eta familietatik urrundu beharraren zigorrerantzia jasan zuten. Gipuzkoako Foru Aldundiak Intxortan 1937 kultur elkartarekin batera, Gerra Zibilean erbestera ihes egin zuten 10.400 gipuzkoar baino gehiago omendu ditu. Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak adierazi duenez, pertsona horiek gerraren izugarrikeria lehen pertsonan bizitzez gain, beren etxeetatik eta familietatik urrundu beharraren zigorrerantzia jasan zuten. Gerra guztiok sortzen duten sufrimentua eta aurrengan sortzen duten sufrimentua agerian utzi nahi dugu. 650 pertsona baino gehiago hurbildu dira kursalan egin den omenaldi ekitaldira eta bereziki oraindik bizirik jarraitzen duten eta ekitaldian parte hartu duten gerrako 100 haur omendu dituzte.
Gerra zibilan zuzenean parte hartu ezarren, gerrako aurrek larriki pairatu zituzten gatazkaren ondorioak, oso adin txikian erbestera ihes egin behar izan baitzuten. Entzun ditzagun aurrak zireneko zenbait testigantza. Santillana junitzen zaten lehartz bat zen bizi zanan, eta Bilboti nazionalak etorri zienen, nire ama algun zehola, junginen Santillana de Marre, zatekan gure herriko emakume bat bizi izan, da horretik jaioan izenan. Eta gero, junginen nire ama neskamer sartu zen, eta nik junditzen orfanato bat San Fernando. Era para los niños de la guerra. Eta handan nintzen 5 urte. Gerra sortu zanean, nire atxak, beste anaxak inda, zumaitikan motor bat zizten, barko txiki batzuek, motorra detzeken dugu. Eta Bizkaia irezi zuen, eta harrapatu bat zituen, hilingo zituen danaketak. Abertzaliak zialako, abertzaliak. Orain errebesteratu behar izan zuten protagonista horien testigantzekin batera gerra salatu nahi izan du Gipuzkoako Foru Aldundiak, baita gerra bera sortzen dutenak ere. Etxera telkarteak jakinarazi duenez, aske geratu da Iñaki Armendariz euskal presoa kartzelan 25 urte egin ostean. Armendariz, 1988an espetxeratu zuten etako kide izatea egotzita eta zigor osoa beteta atera da. 2008ko urrian Ciudad Realgo espetxetik Burgosera leku aldatu eta 2021ko otsailean Euskal Herriratu zuten Zabaiako espetxera. Armendarizekin 3 dira azken 48 orduetan aske geratu diren euskal presoak. Etxeratek larun batean jakinarazi zuen Zigor Blanco eta Sebas Burtubai ere aske geratu direla. Esna kantu bat abestu genion. Gai aldatuta Frantziak iragarritako abiadura handiko trenaren atzerapena zeresan handia ematen ari da. Euroeskualdeko agintariak Donibane Garazin bildu dira eta HTA izan dute hizpide. Ardatz Atlantikoa lehenesteko eskatu dute, HTaren proiektua arintzeko. Frantziak berez, Europako Batasunarekin hartutako konpromisoaren arabera, abiadura handiko trena 2030erako eraiki behar zuten. Macronek ordea, iragan hilean 2052erako eraikitzea aipatu zuen. Iparraldea eta hegoaldea lotuko dituen abiadura handiko trena 2030erako espero zen, baina Frantziako otsailean adierazi zuen HTaren Bordele eta Akize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Emmanuel Macronek esandako arbuiatu eta Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak mezu bana idatzi zien Frantziako eta Espainiako presidentei, Euskal Herrikoaren lotura arintzeko eskatuz. Pedro Sánchezek bere konpromisoa agertu zuen, Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mahai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Gauzak horrela Euroeskualdeko agintariak Donibane Garazin bildu dira HTA zaritzeko eta Ardatz Atlantiko lehenestea eskatzeko besteak beste. Eta ezinezkoa dena da tren garraio bide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean. Maria Txibite Nafarroako gobernuburuak bere aldetik epeak betetzean jarri du azpimarra. Asegurar los plazos. Creo que eso es la clave de la cuestión. Alain Roset Euroeskualdeko eta Akitania Berriko presidentaren esanetan egungo trensareak ez di dauden beharrei erantzuten. Eta Frantziako garraio ministroari argi eta garbi esan omen dio zein den mugaz gendiko trenbide loturaren inguruko bere jarrera. Testu inguru honetan Euroeskualdeko agintarien batzarra baliatuta bizi mugimenduak Donibane Garaziko herriko etxearen atarian egin du elkarretaratzea. Abiadura handiko trenaren lanek ez dutela zentzurik iritzita eta lehengo trenbide sarea berritu dezatela eskatzeko.
Eta garraioa zari garela, jada igaro da pare bat hilabete, tranbia Gasteizko Salburu auzora lehen aldiz sartu zela, baina Euskotrenek iragarri du, erabiltzaileek noiz erabili ahal izango duten. Aprilaren 11 adar berria martxan jarriko den lehen egun hori gainera, doakoa izango dela jakinarazi du. Apirilaren 11an jarriko da martxan Salburuarako tranbia. Egun hori gainera gogoratu beharko dugu doainik izango dela. Gasteiz hiriak erritmo honean egiten du aurrera. Salburuarako tranbia bezalako proiektuekin eta proiektu honek ere mugikortasun iraunkorra sustatzen du eta batez ere milaka gasteiztarren eguneroko bizitza eta joan etorriak modu moderno, jasangarri, irisgarri eta seguruan errasten ditu. Beraz, berri bikaina da, Salburu auzoarentzat eta hiri osoarentzat. Ildo beretik apirilaren 1ean irekiko du Aldundiak garraio sektorerako laguntzak eskatzeko epea. Onuradun bakoitzak ustiatutako ibilgailu kopurua eta motaren arabera 300 eta 3.680 euro arteko laguntzak banatuko dira. Ekologistak martxanek airearen kalitatea bermatzea eskatu die udalei. Elkarteak adierazi du airearen kutsadurak 10.000 heriotza eragiten dituela urtean. Eta euskararekin jarraiki 7. inkesta soziolinguistikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak eta 1981tik hona euskarak izan duen joera iraunkorra nabarmendu du. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan egun duela 30 urte baino 261.000 euskaldun gehiago daude.
Inkestak erakusten du Euskaldunik gehien 16-24 urte bitartean dagoela. Beraz, behin baino gehiagotan erabili dugun adierazpen bat edo espresio bat erabiliko dut. Euskara hizkuntza gaztea da, gero eta gazteagoa. Gazteenen artean oso zabalduta dagoelako euskararen ezagutza. Eta ezagutza bezala erabilera ere igo eginda 3 lurraldeetan eta 3 hiriburuetan. Gaur, biztanleen 21,9% hitz egiten du euskaraz, erderaz beste edo gehiago. 30 urtetan 6,4 puntuko igoera izan du kopuru horrek. Eta Nafarroan apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak 6 milioi euroko gastuarekin. Leire Martínez. Apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak. 10 autobideko 22. kilometroan kokatuko dira hain zuzen ere, eta Urbasandia mendilerroa eta Aralar lotuko ditu justoki Aritzalko Ariztiaren baitan. Ekozubi horrek 60 metroko luzera izanen du eta animalien joan etorria erreztuko du. Eta gisa horretan garrantzi handiko konektibitate ekologikoko arazoa konponduko du. Horretaz gain, ekozubiak autobidea leku seguruagoa bilakatuko du, ibilgailuentzako basa faunarekin talka egitea ekidin egingo duelako. Apirilean hasiko dira Etxarri Aranatzeko ekobideko obrak, 6 milioi eurotan esleituak. Itziar Gomez sailburuak eta obra eginen duen entrepresaren esleipedunak Etxarri Aranazko udalari aurkeztu diote proiektua. Azpiegiturak 10 autobideko 22. kilometrotik pastuko da, hain zuzen ere, eta 7 txamairu metroko altuera izanen du, 60 metroko luzera eta 45 metroko zabalera. Funtsesko korridore ekologikoa izanen da. Bertatik, fauna pastua izateko. Kontserbazio bereziko 2 eremuren artean zubilana eginen du, Urbasandia mendilerroa eta Aralar lotuz. Ekozubiak zehazki Aritzalko Ariztiaren 2 eremuak lotuko ditu, gisa horretan garrantzi handiko konektibitate ekologikoko arazoa konponduz. Animalien joan etorri askea erraztuko du, eta hortaz lurreko ugaztunen populazioen arteko truke genetikoa ahalbidetuko du. Epe luzera kontserbazioa erreztuko duena. Hori, gaur etorri gara pixka bat ekoduktoren aurkezpena egitera, guztera nondi joan behar dan, eta bueno, hemen gaude, bertan, tokian. Etxarriko udalak ez du zuzenean parte hartu, baina noski ikutzen zaigu, gure bihotzean hasteko, ze gure aritzak moztuko dira, baina hori, izango da denon onurako, orduan printzipioz oso pozik gaude, iruditzen zaigu proiektu oso behartsua zala eta horregatik gure apoio guztia izango dutela. Gainera, ekozubia bide segurtasuneko elementu garrantzitsua izanen da. Izan ere, ibilgailuek basa faunarekin talka egitearen ondoriozko istriputasa gutituko duelako. Azken 20 urteetan, autobia horretan, Irurtzun eta Altsasu artean, 11 fauna espezieren hilkortasuna identifikatu da. Ekozubia, fauna konektibitate arazoak konpontzeko heldu den pasabidea. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Voxek aurkeztutako zentzura mozioa izpide tamalgarritzat jo du demokraziaren tresnetako bat horrela erabiltzea gobernuari kalte egiteko. Adierazi du zentzura mozioa kontu serioa dela eta behar besteko seriotasuna emateko erantzukizuna daukala bere alderdiak. Sentsazio arraro bat, ez da? Alde batetik, mozio zentsura bat oso importantia dalako, oso garrantzitsua dalako, eta gure demokrazian dakaun erraminta bat da, ez da? Erraminta oso garrantzitsua, batez be, gogoraztia dakagu Pedro Sánchez presidenteak berak
Moncloara heldu zela mozio zentsura baten bitartez. Beraz, gauza oso serio bat da, eta guk behintzat alderdi moduan eta baita ere gobernu moduan erantzunkizuna daukagu bihardan seriotasuna eta rigortasuna emoteko, eta hortan gabiz. Baina beste alde batetik ere txantxabaten moduan hartzen dabe batzuek gauza hau. Nik uste seriotasun gitxikin hartzen dabe eta ja ez dakate inungo beste esperantzarik bere burua aurrera eramateko. Netako nahiko tamalgarrisa da bateon batek politikan proiektu barik ibiltzea, baina askoz be larrisagoa da erraminta hauek halako moduan erabiltzia gobernuari kalte egiteko. Horretarako beste erramintak ere baditugu, ez da kongresuan beran eta astero aukeria dakate bere proiektuak eramateko, proiektu horiek eztabaidatzeko eta kontrol plenoetan gobernuarekin talka egiteko edo eztabaidak egiteko. Nik uste halako jarrera egitea hirugarren aldiz nahiko tamalgarrisa dela, baina hala ere, esatia dakat, alderdi popularraren jarrera Voxen mozio zentsura honen aurrian oso tamalgarrisa dela. Uste dut, mozio zentsura honen aurrian ezeskua bakarri dau balio, eta bere abstentzioa uste dut agerian lagatzen dela nun eta zer norako norabidea dauka alderdi popularra. Eta Espainiako gobernuaren pentsio sistema harro egoteko modukoa dela dio Anduezak eta pentsiodun guztiak duintzen dituela. Horrez gain, nabarmendu du alderdi sozialista gobernuan dagoen bitartean bermatuta egongo dela pentsio sistema. Pentsioez gain, osasungintzaz ere mintzatu da eta adierazi du erronka demografikoari erantzungo dion osasungintza eredua behar dela. Osasun mezu bat, bakoitzak hausnarketa egiten badau azkenengo urte honetan eman diren aurrera pausuen inguruan agerian gelditzen dara gobernu honen pentsiodunekin dakan konpromesua, ez da? Igoera oso garrantzitsuak eduki ditugu, gure sistema sendotu egin dugu, pentsioen kaja hori ere sendotu egin dugu, beste batzuek alderdi popularra gobernuan egonda ustu egin zituztelako, eta Toledoko paktuan ere aurrera pausuak emoten ari direlako sindikatuen eskutik baita be, ez da? Nik uste hori oso garrantzitsua dela, nik ulertzen dut geroz eta presiño gehiago zertzia mogimendu batzuen aldetik, baina baita be, esatia dakau emon diren aurrera pausuak eta igoerakadiak oso garrantzitsuak izan dirala. Nik uste pentsio sistema oso sendoa dela eta hildo horretatik ezin leikela zifra batetik beste batetara kolpe batian ailegatu, ez da? Horretarako aurrera pausuak emon behar dira, pixkanaka igoeriak aurrera doiaz eta momentu bat ailegatuko da, hori lortuko degula, baina horretarako nik uste ezinbestekoa dela beti sistema sendotu, sistema mantendu eta pixkanaka horretara ailegatu, zifra horretara ailegatu. Nik uste posteko modukoa dela gobernu honen jarrera eta alde horretatik esatia dakat denok buruan eduki behar degula Espainian gobernu sozialista bat izan da gure pentsio sistema bermatuta daula. Eta hori oso garrantzitsua da beste batzuekin. Eusko Jaurlaritzak De Miguel auziarekin lotutako beste langile bat kargugabetuko du. Iratxe Gaztelu Urruti Arabako Osasun Lurralde Ordezkaritzako langilearen kontratua eten du. Era berean, Alfonso Arriola bere karguan mantenduko dutela esan du Zupiriak, sententziak ez duelako kontrakorik ezarri. Arabako Teknologia Parkeko kudeatzaile ohiari kargu publikoak izateko 4 urteko inhabilitazioa ezarri diote. Y lo que estamos haciendo es aplicar una sentencia. Hemos insistido mucho y mucho tiempo en que esperábamos a que llegara la sentencia y aclarara la ejecución en la que se debía desarrollar. Y estamos cumpliendo con lo que esta sentencia ha establecido.
Nazioartera salto finantza merkatuak ataka estuan daude eta Baku zentral handienek badakite. Iragan astean, AEB-etako 2 bankuk ondoa jo zuten eta eren egun UBS-ek Suitzako bankurik handienak Credit Suisse bigarrena xurgatu behar izan zuen Suitzako gobernuak sustaturiko maniobra batean. Anabasa hori beldurra barreiatzeko erregai perfektua da eta izu hori eragozteko asmoz munduko banku zentralik handienetako batzuek akordioa lortu dute elkarri likidezia ziurtatzeko. Eta kulturan pantailak euskaraz ekimenak sortu berri dituen abesti eta bideoklipa aurkeztu ditu ekimenaren aldarrikapenak 4 haizeetara zabaldu nahian. Euskara pantailetara eta pantailetan euskara, hori nahi dute euskal herritarrek. Aldarrikapenak 4 haizeetara zabaltzeko modu eraginkorrena ikusentzunezkoak eta musika direla iritzita pantailak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip bat sortu ditu ekimenaren aldarrikapenak argi eta garbi islatuz. Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko bestean pantailak euskarazeko hainbat kide, senide eta lagunek part hartu dute. Baita izuntzako neska arraunlariek edota hainbat musikari eta aktore ezagunek ere. Ekimenak berak 2 urte beteko ditu aurten pantailak euskaraz indartu nahian. Momentu horretan, euskarak ikusentzunezkoetan zuen panorama benetan tamalgarria zen. 2021 batean 5 film besterik ez zeuden streaming plataforma guztien artean euskaraz ikustitezkenak. Horrez gain zinemetan ere euskara bigarren mailan zegoen eta telebistan sare sozial edota bideo-jokoetan ere presentzia txikia zuen. 2 urteko ibilbide honetan lortu dugu panorama aldatzen hastea, lortu dugu euskalgintzarekin aliantzak eginez eta hainbat erakunde implikatuz ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia areagotzea. Gaur egun streaming plataforma nagusietan Netflixen eta Prime Videon esaterako bakoitzean 100 film edo telesail inguru ikus daitezke euskaraz edo euskaraz azpidatzita. Ildo horretan euskarazko streaming plataforma sortzeko lanean ari dira. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta oraindik baina asko dago egiteko eta erakundei pantailetan bereziki zinemetan eta ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia bermatzeko legeak eta arauak behar direla aldarrikatu dute ekimenetik. Horrekin batera lege horiek zaintzea arduratuko den ikusentzunezko kontseilua ere beharrezko dela azpimarratu dute. Hogeita bat mendeko euskarazko hiztegi zehatzenari buruz hitz egin dugu gaurkoan Peio Salaburu Euskararen Institutuaren zuzendari ohiarekin. Salaburuk azpimarratu du hogeita batgarren mendeko euskarazko hiztegirik zehatzena dela liburu zein egunkarietatik, berriatik batez ere, ateratako oraingo testuak bildu dituztelako eta baita neurgarriagatik ere. Entzun dezagun Karol Suarez lankideak egindako elkarrizketa. Tira, ipatu dugu 15 urteko prozesua izan da harin esaten da, baina ez da edonolako kontua. Zein izan da hiztegi berriaren oinarria edo zer duzu esateko prozesu luze honetaz? Bai, prozesu honekin okerez banaiz hasi ginen 2007an. Gogoan dut, diru zerbait atera genuela eskatu genuen eta lortu genuen Donostiako udaletik. Eta horrekin ez genekela ongi, ideia bat genuen, baina atzen diru gehiegi, bururatu ditzaigun, orduan ez ziren olako gauzak egiten, bururatu ditzaigun unibertsitatean korpus bat sortzea gaur egungo euskararekin. Hogeita bat garren mendeko euskal testuekin. Orduan hasi ginen, korpus hori egiten, eta korpus hori landu ala, bereratze sortu zitzaigun, Ibonekin eta Josu Landarrekin eta esan genuen, komeni da, honekin egin dezakegu hiztegi moderno bat. Eta horrekin hasi ginen, isilik izan genuen bizpahiru urtez, ez genuen nahi ideia norbaitek hartzea, bere gain hartzea, eta nahi genuen letra batzuk landu, errazanetik hasita, F letratik hasita landu, eta ikusi genuenean, ze neurria izango zuen, edo nondik nora joango zen hiztegi hau, orduan egin genuen publiko 2010ean edo maikan. Eta izan da, prozesu luzea, orain amaitu da, egia esateko prozesu hau. Hauek
olako lan luzeak, lan luzeek bere orduak eta bere urteak behar dituzte. Bai, ez da, behintzat esan duzu moduan, badago dagoeneko emaitza eskuartean eta erabili dezakegu dagoeneko. Beraz, hauxe da Euskara hiztegirik zehatzena, ez da? Bai, hoi esango nuke, 21. mendeko Euskara hiztegirik zehatzena. Gaur egun erabiltzen den testuetan oinarritua. Zehatzena zergatik? Batetik, testuak, oraingo testua direlako, testu aukeratuak, bai liburuak, bai egunkariak, berriakoak batez ere, aukeratuak, hautatuak, landuak eta gero neurriagatik. Hau pantailan ikusten dugunean ez gara konturatzen zer nolako neurria dituen, baina hau paperera eramango bagenu, ez dakit, pensatzen dut, 15.000 orrialde letra estu eta txikiko orrialdeak izango genituela, ez? 16.000 berara esaten da, baina hau da, dugun hiztegia. Ez da, gainean eramateko zaila. Eta dimentsio, fisikoa, donolakoa ez dela aipatu berri duzu, sarean dugu erabilgarri, nolako harrera izan du honek, ez? Nola egin honen erabilera sustatzeko? Oso horreza da, azkida sartzea Euskara Institutuan, jarri gaur egun Euskararen hiztegia, eta hor ateratzen da berehala, eta hor edozein hitz nahi baduzu hartzen duzu hitz hori, klikatzen duzu, eskatzen duzu informazioa, eta bera ateratzen dira ehunka eta ehunka adibide. Ez bakarrik adibideak, leheni jakina hitz hori, sarrera hori, horren azpizarrerak eta bakoitzan definizioak, eta definizio bakoitzari dagozkion adibideak. Adibideak hiztegi honek baitu 1,5 milioi baino adibide gehiago hautatuak, beti era hautatuak dira, banan hautatuak. Eta orduan, azpizarrera bakoitzak esan nahi duena, azpizarrera horren definizioaren azpian sartzen diren adibideak dira. Orduan, berala ikusten du irakurleak nola erabiltzen den hitz bakoitza. Nola, nork eta non, jakina. Beraz, berezitasunak ere baditu hiztegiak berak eta aipatzen duzunari tiraka zer garrantzia du gaur egun halako aukerak kontuan hartzeak ere, ez? Gainera, hizkuntza menperatzen ez duenarentzat oso aukera polita ere bada. Bai, normalean gauza hauetaz arduratzen denak, ez denak, beti hartzen du galdera bera. Aizu, eta nola esaten da euskaraz hau? Edo zer da, nola itzuliko zenuke ez dakit beste hitz hau? Orduan hori ezin dira hitzek bakarrik funtzionatzen dute testuinguru batean. Ezin bestekoa da hitzek izatea tokia, hau da, kokatuak egotea inguru batean. Orduan hartzen dute esan daia. Alde horretatik hiztegi hau izugarri aberatsa da, zen hori da zuzen ere ematen duen informazioa, ez? Hitz bakoitza nola erabiltzen duen, idazle bakoitzak, nola erabili duen. Orduan hor dago informazio hori, eta informazio hori ezinbestekoa da edonorentzat. Bai euskara ikasten dutenentzat, euskaraz idazten dutenentzat, itzulpenak egiten dituztenendako, denendako. Bestaldetik abian da euskarara egindako itzulpen honenak saritzeko Vitoria Gasteiz sarien edizio berria. Udalak 2002tik antolatzen du lehiaketa hori eta aurten 18.000 euro bideratuko ditu.
2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu dituzte. Hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jaso ditu urtekariak. Gaia sakonean lantzeko, Ibai Castro behategiko ikerlari batekin izan da Hamaika Telebista. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu ditu. Hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jasotzen ditu urtekariak. Izan ere, orain arte urtekariak beti begiratu izan dio iazko urteak emandakoari, baina poliki urtekarietan zehar sartzen joan gara ere eskuartean ditugun erronkei buruzko azterketak, gogoetak eta artikuluak, ezta? Orduan, proposa ikusten genuen, ez dela hor iazko begirada horretan geratzen, baizik eta izango dela tresna bat aurtengo urtean zehar ere baliagarri izango zaiguna eskuartean ditugun beste hainbat gai lantzeko. 14 artikulu eta 3 eranskinek osatzen dute urtekaria. Emaitza hori izaten ari da, nahiko ale osatua, 200 orrialde ingurukoa da aurtengoa, eta bertan lektoreak berak bere ahotik ere hitz egiten du, urtean egon diren berrikuntza eta ezagutzeko moduak eta zabaltzeko moduko diren esperientziak kontatzen, eta jarraitzen du ere noski artikulu luzeago eta zientifikoagoen atalak, baina esandakoa, ez? Heltzen gara ere beste alor batzuetara eta beste agente batzuekin dauzkagu hartu emanak. Artikulu guztiak euskara hutsean idatzita daude, baina ingelesez ere itzuliko dituzte adimen artifizialaren bidez. Nahi dugu hemendik aurrera, itzultzaile automatikoaren bitartez, publikatzen ditugun artikulu guztiak ingelesera ere itzuli. Eta hori hasi gara aurtengo alearekin, ari gara horretan lanean, eta pixkanaka egingo dugu aurretik argitaratutako urtekari guztiekin, artikulu guztiak ingelesera ere eman, Elia itzultzaile automatikoa webgunean integratuz. 8. urtekaria da, 2015ean lehena argitaratu zuten. Hasiera batean, unibertsitateari lotutako ikerketa artikuluak biltzen zituen urtekariak, baina pizkanaka beste eragile batzuk bildu zituen. Adibidez, edizionetan, Badalaz, Enpresa Bidea, Eudan eta hainbat hedabideetako kideek idatzitako artikuluak jaso ditu. Eta podcastei hainbat atal eskaini die gainera behategiak. Bloke berezitu bat egin dugu podcastgintzaren inguruan, ikusi dugulako alde batetik gorantza doan joera bat dela, sorkuntzan, ekoizpenean eta konsumoan, eta horren ondorioz ere hainbat azterketa egiten ari dira unibertsitate mailan. Orduan, bildu ditugu azken sasoian egin diren hiru azterketa nagusi, bai konsumoaren inguruan, bai euskarazko podcasten inguruan eta bai podcastgintza feministaren inguruan, eta horiek sartu ditugu podcastgintzaren inguruko bloke horretan. Izan ere lankidetza da urtekariaren adierazlea. Musikarekin jarraiki maiatzaren 6an Molan los 90 ikuskizuna ikusgai izango da Gasteizen. 80ko hamarkada markatu zuten artisten zuzeneko emanaldia da. Apirilaren batean berriz Zei festivala ospatuko da Beken. 22 artistek hartuko dute parte, horien artean
Zetak nogen eskabidean edota doktor deseo. Diziplina artistiko desberdinek ere izango dute tokia. Ez dut inoiz ukatuko zer den. State Fest egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainean mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango da. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzea baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin, musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan. Aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina derra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina, bai uste dut, jaialdi herriko badela, jaialdi bat non milaka pertsona egon beharra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Klaseko izatearen konplejuri bat erez, erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Ikuspuntu zinema jaialdiak ez dio utz egingo Iruñean urteko hitzorduari eta oraingoan 13 herrialdetako 100 pelikula eskainiko ditu, hainbat sailetan banatuta. Eta kiroletan ekitarrak kirol klubak desgaitasuna duten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea hobetzeko saskibaloi sozialeko proiektua garatu du. Kirol kudeaketaren bidez haien bizi proiektuak hobetzea eta gizartean benetan barneratzea lortu nahi dute. Queremos que compitan, visibilizarlos, sensibilizar a la sociedad, que los demás les conozcan y que se atrevan a jugar, romper esa barrera del autismo y que se les acerquen. Eta martxoaren 20tik 24 bitartean, 2023ko Menditur Fundazioa izango da. Mendi salitasunetik lotura duen 13 film proiektatuko dira.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte.